Gaixo laguro, gaur, goizetan, daude, eta goizetak zazpireun bat izan behitu, guzti gora bera, eta bizara guaz. Gara! Gaude, Jasokundeko elizaren aurrean. Benetan aurria eta ederra, katedrala, gure insolidungo bigarren katedrala. Leitza eta goizueta. Atea, renazentista uste dute ematen duela, ez da? Bai. Eta, hobinen biziren, Don Vicente eta Don Esteban, konpontzen. Horitzen aizdi, men, nola biziren, iaiar hori ziren. Hor, andamiotik, ederra, benetan. Katedrala hauntia eta ederra Jasokundeko parrokia. Badauk ere eguzki erleju bat eta goazen barrura. Hemen azken 10 aita santuak, Esteban Ejarrik. Aldare nagusia 18. mendekoa da. Eta esan genezake nahiko sentzioa da 18. mendeko izateko, estilo zarraokoa balitz bezala, tipo neoklasikoa bezala neoklasi, baino barroko garaikoa da. Eta erdin Ama Birjina zeruetara jasoa, Ama Birjinaren zeruratzea, gero bi albotara San Joakin eta Santa Ana, eta goian San Jose. Eta gero goi-goian aita eternoa, eta esan genezake familiko erretablo bat bezala konsideratu genezakela. Gero, bi erretablo, ok bai barroko estilokoak, aita ere 18. mendekoak, hemen ezkerretara Ama Birjina, Errosarioko ama, gure ikuspegitik bere eskubitara Santa Ageda, goian Loiolako San Inazio, eta ezkerretara behar bada San Pablo edo, baina ez dago garbi zein santu den. Eta hemen beste erretablo bat, baita ere, bestaldekoaren garaikidea, erdin San Miguel dugu, San Antonio Paduakoa, San Martin, bere kapa pobre batekin konpartitzen, eta goian San Fermin, ok ditugu hemen. Ama Birjina hau 19. mendekoa da, eta prozesioan ateatzen dena da. Eta Santo Kristoa 17. mendekoa dugu. Sagrarioa ere polite da. Jesus gurutzetik jesten dute momentukoa. Eta hola, gero halako imagina batzuk daude erretabloan. Erretabloa oso egoera onean dago. Eta gurutze prozesionala. Eliza hundie da, eta organo edar bat ere badauke, korun. Eta hemen badaude zenbait gauz zahar, kontserbatu direnak. Esate baterako, erlejua. Eta hemen lehengo erretablo zahar bat. Ama Birjina, San Esteban, gurutziltzatua. Gero beste Ama Birjin bat, hemen egondu zen erretablo zar bat, Irungo Junkaletik ekarritakoa, eta horko aztarnak hemen txeditugu. Baita ere, Santa Barbarara bat ere hemen badaukagu, eta beste zenbait santu. Harri hontan Orreagako ezkutua, armarria. Pentsatu behar dugu, garai hartan Orreagako kolegiata izaten zela hemengo nagusi edo patroia behintzat. Eta hemen, hau Don Estebanek egindako lan bikaina, hemen ditugu komunak, komunak. Estebanek esaten zuen bezala, para menores y para mayores. Hala esaten zuen Estebanek, para menores y para mayores. Komun bikainak hemen, denentzako. Eta sakristian ere hemen txeritugu beste imagina batzuk eta Picassoaren Gernikaren replika bat.
Eta hemen beste komuna, sakristin, beste komuna hemen. Esan genezake, hemen Elizontan, gure zonalde guzin, dauden komun kopuru haundiena daukagula. Eta hemen bertako gurutze prozesional haundia. Eta gurumea ibaia pasten da, hau, Donostiraino aiatzen dena. Eta zubi honek badu halako esanahi berezia goizutan. Oso toki berezia da goizutarako. Labadero ere badu eta aterpea goizutak. Dotorea, eh? Labadero dotorea. Zubi musuko labaderoa. Eta hauxe hemengo apezetxea, goizutakoa. Hemen apezari bikarioa, esaten zaio horregatik bikario etxea. Eta garai batean hauetzen, beste bazen, eta Martitxonea izena zuen. Etxe honek, hauxe bikario etxea, Martitxonea. Eta horatzean frontoia. Hemen erdin sekuleko ermite daukagu. Ermite aspaldi xamarrekoa da, behitza eta arte principala masei garen edekoa da. Eta dedikatua da batez ere Maria Magdalenari, Santa Maria Magdalenari eta San Lazarori. Egoten da, esan genezaken, interpretazio korriente bat esaten duena Maria Magdalena zela Maria baitaren Lazaroren arreba. Beste bat du esaten duen, ez ez, diferentia zela, baina edo zikasutan, ermiki hortan, alako pentsamenduakin egina da duela. Santa Maria Magdalena eta San Lazarori dedikatutakoa. Gero baditugu San Francisco Xavier, Santo Cristo gotiko bat, ederra, eta San Luis Gonzaga. Eta gero hemen, gauza kurioso badau, behian kolumbarioak eta sartzeko aukera dago. Hau, Estebanek intzun, eta hola xen, bai, ez fuerte xeo, berko zuxanti. A ber, nola iten dan, eta... A ber, beste hontan intzazu, beste hontan, a ber, beste hontan. Hori da, bestera. A ber, intzazu. Hoi da. Eta hemen daude kolumbarioak. Beraz, preparatu da dau kolumbarioak eta eukitzeko hemen. Osongi. Ermite berritua dago, oain dela urte gutxi, eta oso egoera onean arkitzen da. Esan genezake, bitkain dagoela goizutako Madalen ermite. Eta hemen txe, Urumea ibaiaren ondo-ondoan San Anton ermite dugu. Eta negozio handia egoten da, San Anton egunean hilbeltzaren 17an hemen meza eta abereen bereinkazioa eukitzen da. Eta hauxe da bertako ermite. San Antonen imagin hau berri xamarra, bere txerritxoak egin, Egiptoko abade bat izan duzen, tradizio dionez, 106 edo 107 urte zirura hil zela. Tebaileko basamortuan egoz duzena, eta esate baterako sanat anasio santu famatua berak bertan gordezuna eta goa. Eta animaliekin, aberekin izugarrizko anistadea gertutasuna zegoen, horregatik, bera da, azinden eta aberen zaindari.
Ermite oso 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 egoera onean dau. Hemen gasolinera eta dena badegu. Hautatu ordigailua. Hautatu zenbatekoa. Wow. ¿Qué pasó? Hoy su cop. Hementxe kanposantuan oroitu zaitez jartzen du eta gure hildakoak, hemengo hildakoak gogoan izango ditugu Ama Virginari haien aldeko bitartekaritza eskatuz. Pozik ikusten zaitugu zerura zoa zela, ama zerura joan da, Jesus zan bezela. Ama zerura joan da, Jesus zan bezela. Nik ere nahi nuke zurekin gora, eraman nazazu zure ondora. Kaixo. Eta bueno, besterik gabe, hemendik goizutako bista bikaina. Bai, daukagun tokietatik, despeditzen gea. Beste bat arte. Ongi segitenak. Bueno, agur, Ba. Baina zer egin dezue?